Urantzu pilotalekua ezkerretara, eta alarde publikoari hasiera emateko minutu gutxi falta dira. 4 minutu inguru hasiko da, 21 gradu, hementxe gaituzue berriz ere alarde tradizionalaren kontakizuna egin dizuegu goizean, eta orain alarde publikoarekin goaz, eta bertatik bertara ezagutu nahi dugu giroa. Naroa Zubiria, egunon berriz ere. Egunon Patxi, bai, orain hasiko da alarde publikoaren arrankada. 5 minutu besterik ez dira falta, eta orain bertan momentu honetan San Martzial kalean gaude, eta ikusten dugu hemen aldapan gora txapela gorri pila bat, ze hemen milaka jende dago momentu hain unkigarri honen zain. Ikusten duzuenez momentu unkigarria ez ezik, serio ere bada, ze bertan ikusten dituzue atxeroak lehenengo ilaran, eta haien atzeko aldean soinu bandak, danborradak eta alarde publiko honetan parte hartuko duten 10 konpainiak. Beraz, besterik ez, minutu gutxi batzuk falta dira, jendea emozioz beteta dago, eta hurrengo minutuetan kontatuko dizuegu nolakoa den haien martxa, haien ibilbidea, hemendikan San Juan plazara arte. Beraz, hurrengo minutuetan jarraituko gara kontaktuan. Hitza zurea da, Patxi, eskerrik asko. Alaxe da, guk zuzenean emango dizuegu hemen gertatzen denaren berri, eta Irungo alarde publikoaren berri emango dizuegu. Prest dira, bakizue atxeroak izaten direla, alardea abiatzen dutenak, eta beraien atzetik konpainia guztiak San Juan plazearaino joanen dira, bertan bandera jasoko dute, deskargak egingo dituzte generalaren esanetara, eta ondoren Junkal Elizarantz joango dira martxa jarraitzeko. Eta gure beste lankidea ere agurtu behar dugu, han inguruan da bilelako Eleder Iglesias, egunon berriz ere Eleder. Bakaixo, Patxi hementxe gaude, ondo aipatu duzun bezala San Martzian kalean ere, gu pixka bat gorago gaudela eta ikusten dugun irudia banola izango da. Zapi gorria saman denbora guztia, mundu guztiak, irundar guztiak eramaten dute, eta zerolako poza, baitere emozioa dagoelako ikusten dugu kalean jada irudi koloretsu hau, eta guere prestatxeroiek ikusteko, kale jira izugarri hau ikusteko, eta San Martzial alarde publiko honi hasiera emoteko. Beraz, hauxe da Patxi duguna, eskerrik asko. Alaxe da, hastear da, istandu batean hasiko da 2026ko alarde publikoa, eta gainera urte hurren berezi batekin, aurten 30 urte betetzen direlako lehen aldiz alarde publikoa egintzela, ekainaren 30 San Martzial eguna, egun garrantzitsua irundarrentzat eta sentimentuz beterikoa, emozioa pilpilean, kirioak dantzan, eta jendea kalearen alde banatan zain daude, goizeko alarde tradizionala lekutuz geroztik, orain kaleak ere berriz bete dira publikoa jarraitzeko, eta hortxe atxeroak prest, eta generalaren esanetara hasiko dira, San Martzial kalean gora, San Juan plazara, akizue, konpainiak auzoetan edo hiriko eremu diferentetan eratu zirela, konpainia bakoitzak bere egitura militarra du, kapitaina, tenienteak, sargentuak, soldaduak, musikariak eta kantinera. Alarde publikoaren barruan hainbat infanteria konpainia daude, eta esan dugu bezala Irungo auzo edo gune historiko bati lotuta. Konpainia bakoitzean normalean, karguak egoten dira, kapitaina, ofizialak, sargentuak eta kaboak, hauek batez ere disiplina eta antolaketa zaintzen dituzte, musikariak ere garrantzitsuak, txilibituak, danborrak eta bestelakoak, eta, konturatuko zinetenez, atxeroak abiatu dira, eta hasi da, aurtengo 2026ko alarde publikoa, entzun dezagun. Atxeroak nire bizkarrean ikusten dituzuela.
Bai, Elader, Hementxe aurrera, gaude aurrera. aldapan atxeroak Egin nire zazu bizkarrean daudela, Patxi eta ikusten duzuen bezala nahiko bizkor daude, bueno, badakizue atxeroen beti dela, gure pertsonei, hemen dauden bilaka irunderrei, bide hori zabaltzea eta horrela, geroago, zalditeria, musika banda eta 10 konpainia horiek, paso ez, modu batez irekitzen diet. Ez bakarrik 10 konpainiak, baiztare, atxeroi erreparatzen baldin badiogu ikusiko dugu, ea aukera bat dugun ikusteko, arropare jantziak ezberdina direla, orain minutu batzuetan ikusiko dituzue irudietan, eta bai, txapel gorri hori dagoela, eta jantzian nahiko esan dezakegu kasu batzuetan badituztela berdintasunak, baina ikusiko duzue baita ere larruzko mantal hori nahiko bereizgarria baita. Oraintxe bertan iristen ari garela Udaletxe plazaren alboan ere, eta nire atzekaldean ea ikusi alba ditugun. Hortxe ikusten ditugu, haiek ere badituzte, ez dira kasunetan eskopeta berezi eta ikusgarri horiek, baizik eta haien kasuan hainbeste tresna, herramienta tira, eta kasu batzuetan izkorak eta beste edonolako tresnak ere badituztela. Beraz, minutu batzuetan ikusiko ditugu oraintxe bertan emetik agertuko den momentua eta bitartean pixkanaka 10 konpainia hauek goraka dijoazte ona datoz Udaletxe plazara eta hemen izango ditugu pixkanaka gu ere aztertze joango dela, Patxi, oraintxe bertan, minutu batzuetan. San Martzialgo aldapan gora, Eleder Iglesia, Sarnaz estuka erritmo bizia baitara mate, alarde publikoko atxeroek orain pixka bat geldoxeago. Ikusten ditugu atxeroiek gogoratu dezagun, soldaduei bidea garbitzeko, bidea irekitzeko lana zutela hauek eta tradizioari eutsita, hauek irekitzen diete bidea San Juan plazaraino San Martzial kaletik. Noski, biztan denez aurten erostik ez dituzte lehen bezalako tresnak, benetazko tresnak eramaten, baina segurtasunagatik bestelako materialez egindakoak dira, baina horien erreplika dira. Eta lehendabiziko konpainia daukagu iruditan, lehendabiziko konpainia landetxa da, alarde publikoan, kapitaina Aiora Faguaga, tenientea Elaia Iriarte, alferezak Eloi Kolombo eta Miren Olaskoaga, banderatxoan Nerea Irazokik daraman, eta kantinera Ikari Martínez Ruiz. Irudietan ikusten dugu Akorradako kantinera zen, Martín Presedo da, beraz zorrak litatuta, lanpor nagusia, Leire Lorenzo Beato. Musika banda dator atzetik, musika ere zinez garrantzitsua da gaurko egunarekin, lanporrotxa mardula entzuten ari gara une honetan. Lanpor horiek ari dira San Juan plazara sartzen. Eta iruditan Maili Duarte Casas kantinera, zuzendaria Beñat Aizkiolea Ormazabal. Iruditan ikusten dituzue San Juan plazara helduko dira laster eta baitzak bere lekua hartuko du. Urtero legez berean ezartzen dira konpainia guztiak, denek ere badakite zein den beren lekua, aski ongi ezagutzen dute alardearen funtzionamendua, alardearen ordena, eta beren lekua hartzen lehendabizikoak iruditan ikusita eskuin aldean, hartzen zaizkigu,
ondoren besteak parean jartzen dira, korridore handi bat zabalduz, general nagusiarentzat, hark agindua eman eta bandera hartu bitartean, generala Patxi Perez Goñi da, komandantea Naiara Diez Manterola, eta kornetina Txiki Plazas Tadeo, eta kalera goaz berriz ere, hango giroa jaso behar baitugu, Eleder Iglesias, hortze daude, ezta? Ba, egunon, Patxi, hementxe gaude, jarraitzen dugu udaletxe plazan eta pixkanaka, 10 konpainia hauek gora egiten ari diren bitartean gu hementxe gaude eskinatxo batean ongi ikusteko guztian. Ere bizkarrean, lehen aipatu ditugun, atxeroak hemen daude eta orain bai ikusi ahal ditugu hobeto janzkera dela eta ikusten diogu lehenengo tamen aipatu dugun mantal nahiko bereizgarri hori, baita ere tresnak eta txanoa, kasu honetan txapela duguna gorria ere bada, eta beste kasuetan, konpainia ezberdinek ikusten dugu beste janzkera mota bat, ezta? Urtero ikusten duguna, kasu horretan, konpainia bakoitzak noski, bere kapitaina eta baita ere, bere kantinera ikusten dugula ere, eta zer gertatzen da, beste kide guztiak eramaten dutela frakantzeko janzkera importante hori, beltzez jantzita baina alkondara behan dutela, eta baita ere galtza txuri klasiko horiek, tradiziozko uniforme horrekin, eta gogoratzen dizuegu landetxa, lapitze, eta lapitze pasatzen ari direla, geroago meaka ikusiko dugula, eta pixkanaka hurbiltzen ari direla udaletxe plazara. Beraz, minutu batzuetan Patxi berriz ere eguneratzen goaz ea konpainien izen eta partaide guztiak, beraz, hementxe gaude itxaroan, beraz, Patxi zurea da itza. Landetxa konpainia sartu da lehendabizikoa plazara, kapitaina Aiora Fagoaga buru duela, tenientea Elaia Iriarte Sarasola, Alpereza Eloi Kolombo Aramendi eta Miren Olaskoaga Peña dira, banderatxoa Nerea Irazoti Arbelaitzek eta kantinera Naikari Martínez Ruiz. Lapitze izan da bigarren konpainia, Irene Goenaga izan da kapitaina, tenientea Ane Aizpuru, Alpereza Ane Borregero, banderatxoa Iraia Borgesek darama eta kantinera Arantxa Maior Marquez. Lapitzeko konpainiak beste auto historiko bat ordezkatzen du, landa eremu handia du eta herrigune garrantzitsuak ere baditu, ala nola Gipuzkoa hiribidea, Pio 12. plaza, Kolon pasealekuaren zati bat, eta abar, meaka konpainia ere plazara bidean, kapitaina Nagore Olaskoaga, tenientea Ane Imaz, bereza Ane Gomez, banderatxoa Amaia Pino, eta kantinera Goia Amezaga Santz. Ikusten ditugu Irungo udaletxeko ordezkariak, Cristina Laborda alkatea buru, balkoian zain, alarde publikoaren zain, plazara, noiz iritsiko zain konpainia guztiak. Landetxa, Lapitze, Meaka, horiek dira orain arte sartu direnak, ondoren dator Bidasoa konpainiaren txanda izango da urrena, kapitaina Maider Resende, tenientea Jukal Amores, Fereza Jose Portxon, banderatxoa Iñaki Elizondo, Irungo bandera hartuko duena Iker Montero izango da, gogoratu duzuenez, Bidasoa da, Irungo bandera hartzeko ardura duen konpainia, eta kantinera Nere Estonba izango da. Lapitzekoak ikusten ditugu hor, aipatu ditugu lehen, kantinera jendea agurtzen, Arantxa Maior Marquez duzue, eta pozarren ikusten zaio Lapitzeko kantinerari, gozatzen benetan, eta giro hori, gertuagotik ezagutu behar dugu, Naroa Zubiria, aurrera berriz ere. Bai, hemen San Juan plazan mundu guztia txalotzen dago, konpainiak agertzen jarraitzen dute, eta gu hemen gaude Eider
eta Nuriarekin, eta biak ikoteak dira. Bueno, nongoak zari? Ni Zumaiarra. Ni hemengoa naiz. Hori, bera da Irungoa eta Maitasunak, bueno, da gai edo zer gauza lotzeko, ez da? Hemen gaude pixkat beira, abertze nolakoa dan aurtengo alardia, eta oso ondo unkigarria momentu. Eta zure lehenengo aldia da hemen? Ez, ja, 4 urtetxo nikoa honea etortzen ikustea, eta oso ondo pasatu beti. Eta gustatzen zaizu hona etortzea, emozionala da, ez dakit, kontatu pixka bat. Bai, oso polita, azkenean, bi alardiak ikustia, diferentziak, ez dakit, oso polita dana. Eta, bueno, zapia ere daramazute, ez dakit, Irunen erosi duzu, edo... Etxekoa. Nuriaren etxekoa, ez da? Bai. Bueno, hemen egongo dira, Eider eta Nuriak dena ikusten, konpainiak ikusten, eta txalotzen. Nola ez, benetan oso unkigarria da momentu hau, eta ikusti dezakezuenez, konpainiak jarraitzen dute San Juan plaza honetara hurbiltzen. Eta hurrengo minutuetan jarraituko dugu nondik norakoak kontatzen. Hitza zurea da, Patxi. Maitasunak elkartu ditu Zumaiarra eta Irundarrarentzat egun garrantzitsua izango da gaurkoa inolako zalantzarik gabe, eta Zumaiarra gonbidatu du alardea ikustera, alardeaz gozatzera, aipatu dute, alarde tradizionala ikusten egon direla, orain alarde publikoa, eta hortxe Malkotan, Malkotan esaten ari gara, goiz osoan zehar, asko unkitzen direla, bertan parte hartzen dutenak asko unkitzen direla, izan ere sentimendua da, gaur goizean gehien errepikatu duten hitza, sentimendua dela hau azaltzeko nolabait ere beraiek erabiltzen duten hitza, lagun artean, familia artean, gozatzeko eguna, ohitura handikoa, eta tradizio handikoa. Hortxe, San Martzial kalean gora, plazaldera, txilibituak jo eta jo, hurrengo konpainia, Lapitze eta Meaka da hurrengoa, Bidasoa, bandera duena, ondoren etorriko da San Miguel, beraiek ere beren lekua hartuko dute San Juan plazan, Udaletxe plazan. Jendea bide bazterrean zain, txaloka, agurtzen, eta agurtu behar duguna, berriz ere, Eleder Iglesias da, aurrera Eleder. Patxi, hementxe gaude plazan eta momentu polit bat dator, oraintxe bertan Bidasoa ikusiko duzuen nire bizkarrean, pixkanaka igotzen, eta ez da edozein konpainia Bidasoak beti bezala, Irungo hiriaren bandera jasoko du eta momentu batean ikusiko dugu hementxe plazaren erdialdean jarrita, generala jarriko da plazaren erdian urtero esaten dituen hitz horiek eta mezu importante hori irakurriko digu, esango digu, baitare aukera izango duguna entzuteko, eta Bidasoa konpainiak bandera jasoko du. Irungo hiriaren bandera jaso, haiek dute ardura hori historikoki, beraz hemen ikusiko ditugu. Generalarekin batera, ez bakarrik generala, baizik eta 4 atxero ikusiko ditugu baitare, generalaren alboan, eta noski danborrada musika bandak, danborrada handi batekin inguratuta jasoko ditu Bidasoako kideak, beraz hau minutu batzuetan ikusiko dugu hemen plaza erdian, Patxi. Bai, alaxe da, konpainia guztiak plazara iristerakoan, general nagusia etorriko da, Patxi Perez Goñi generala eta ark mezua helarazi ondoren, bandera hartzeko agindua emango dio Bidasoa konpainiari, kasu honetan Irungo bandera Iker Montero Madrilek hartuko du eta berak eramanen du. Bidasoa konpainia
1988an, gizon eta emakume talde batek alardea berriro antolatzea erabaki zutenean, Bidasoak ekin zion berriz ere horri hasieratik eta horregatik da gaur egun konpainia garrantzitsuenetako bat. Ez da agian konpainiarik handienetakoa, baina garrantzitsuenetako bai, izan ere bandera hartzeko zoria izaten baitu. Konpainia kalean gora, giro aparta, sekulako burrumba, eta gertuagotik ezagutu behar du giro hori. Naroa Zubiria, aurrera! Bai, hemen nago plazan berriz Araiz eta Hierarekin. Hierarekin, eta bueno, kontatuko digute nola jotzen duten txilibatoa, Bai, gu jotzen dugu beti txilibitoa, hasi ginen 2018an, eta geroztik hemen gaude txilibitoarekin. Eta zaila da, erraza, ezagin. Ez dauka inolako komplikaziorik. Daude partitura oso argiak eta jartzeztera pixkat ikasten, eta gero ja urtero dago goratzea. Eta urduri jartzen zarete horrelako egun batean? Bai, azkenean da, kriston emozioa, jagoizen esnatzen gera kriston energiarekin, eta da hemen dena ematera jagoizen ditu. Eta urduritasunarekin ez dakit zailagoa da jotzea, Hombre, egia da, orain lehenengo zatia dela aldapa gora, eta egia da jendearekin jartzezera urduri, eta nota batzuk, baina nik uste, bai, ondo egiten dugula. Bai, nik uste urduritasuna baino gehiago dela emozioa. Azkenean abestiak ez dakate, eta gehiago emozioa, jendea, txaloak. Eta zuentzako zein da alardearen unerik urtigarriena ezakit? Momentu hau egia da oso unkigarri elkartzen gara konpainia guztiak eta gero ere bai ezagit. Bada emozionantea eta ondo pasatzen. Ja, goizetik egia esan egun polita dela eta... Eta ezakit, ja bukatzeko zeo zer jotzen. Joko dugu arrankada, edo... Bai, arrankada, horren jotzen dugu, no? Venga, oso ondo jotzen dute neska hauek, ziur egun zoragarria biziko duzuela, eta, hurrengo minutuetan jarraituko dugu, bai, hauekin, eta bai, kale honetan edo plaza honetan biltzen ari diren pertsona guztiekin, ze ez dira gutxi. Hitza zurea da, Patxi. Ez dira gutxi parte hartzen dutenak hemen alarde publiko honetan, eta hor ikusten zen, maixuki jo dutela txilibitua, bistan denez urteak daramatzate, beti doinu bera jotzen eta ongi barneratuta dute, eta behatzak harin dituzte txilibitu hori jotzeko. San Miguel konpainia ikusi dugu, plazara sartzen, kapitaina Mikel Malmierka, tenientea Maite Tolosa, alfereza Cristina Domínguez, banderatxoa Joao Gubeiak, eta kantinera Nerea Abila. San Miguel konpainia izan da Bidasoaren ondotik sartu dena, eta iruditan ikusten duzuena, Olaberria konpainiako kantinera Garazi Gutierrez, jendea agurtzen. Olaberriako kapitaina dugu Iker Muñoz Garate, tenientea Beatriz Rui Pérez Canuto, alfereza Irene Díaz Beiras, eta banderatxoa Maite Mariezkurrena Miranda. Olaberria konpainia sartu berri plazara, horxe ikusten ari gara iruditan, biz ere, Garazi Gutierrez, eta aldapan gora, urrengo konpainia ikusten dugu, kasunetan, plazara iriste ardena, Ama Xantalen konpainia, jendea agurtzen, jende ezagun asko gaur kalean, baita alardean parte hartzen ere, lagun artean ospatzeko eguna izaten da gaurkoa, eta postasuna agerikoa da alarde publiko honetan ere. Lerratuta bakoitza bere tokian,
korridore handi bat utziz, pasabide handi bat utziz erdian, general nagusiak Patxi Perezek bere hitzak bertatik helarazteko, gerosiago ikusiko dugu, zaldian sartuko dela, San Juan plaza horretara eta San Juan plaza horretan, Eleder Iglesias dugu, eta protagonista gehiago daude berarekin. Aurrera, Eleder! Plazan jarraitzen dugu beterik ari den momentu honetan. Nik uste gutxi gora bera plazaren bezakete, uneko gehiago faltako dela betetzeko konpainia guztiak egon arte, badakizue aldapan gora biliko direla, danborrak eta txiribito horiek jotzen, eta hemen toko dugu konpainia bateko 3 lagunekin, beraiek dezakei pixkator eserita ikusi zaituztet, bada baitaren ekea emango duen beste denbora ezta, gora eta bera ibiltzea, irundarrak izanik zenolako egun importantea gorko azta? Bai, egile esan da, ilusiozko bizitzen ditugu jai hauek, batez ere, hori, lehen esan bezala gure herriko jaiak dira, eta nire lagunen artean eta familiarekin pasatzen ditut, eta oso gustora. Momentu honetan, zer duzue gorputzean? Zer sentitzen duzuez, ez da bat ere erraxa zuek egiten duzuena, kalezkale ibiltzen zarete goizetik eta oraindik geratzen den denbora guzti hori, zer sentitzen du irundar batek momentu honetan? Arrotasuna. Osea, guateatzea, ondo pasatzea, eta gure artean partekatzea momentu hauek oso polita da, eta arrotasuna. Nola ikusten dugu giroa, nola ikusten diogu jendea, nola ikusten dugu jendea, pozaren pozez dago ilusioarekin ala? Bai, jendea zoragarria, badenak hemen gaude, familia bat bezala, eta bai poza sentitzen dugu guztion artean. Hori seguru baietz, bukatzeko galdetuko dizuet, ea ze hitz den, bai, alarde publiko hau modu batez borobiltzen duen hitz politori, ez dakit. Exigentea da galdera, baina saiatuko gara, hitz bakarra behar dut, definitzen duena. Familia. Familia? Familia. Familia baita ere? Bai, familia. Familia, Bai, ama, zerolako plan familiarra, bai, familia giroan ere ikusi ditugulako, hainbeste familia ere hemendik lagunarteko plana delako, eta noski desfileak aurrera egin ahala, zuekin berriz ere Patxi konektatuko dugu zuekin. Jendeak familian bizi du bai, gaurko eguna, aurrean aroa. Bai, 71 urte ditut, eta hau da, zango nuke nire 10. Landetxa konpainia ateratzen. Eta Landetxe konpainia lehenengoa da, ez da? Hori da, lehenengoa da, eta gainean, Landetxatik etorri behar gara goizean, orduan, goizeko 7etan abiatu gara gaur goizean. Beraz, goiz esnatu zara, jantzi zara, eta zenbat denbora ematen duzu entzaiatzen Entzaiatzen, egin ditugu 3 ensaio, hauek egiten dira auzoan, Landetxa egiten da, pixkat urruti zentrotik, orduan egiten dugu auzoan 3 egun. Astean 3 egun edo zenbatetan? Ez, 3 egun, gaur egun baino lehen, San Juan eguna, hasten dira ensaioa pixkat lehentxago. Orduan danborra kontrolatu behar duzu aurretikan, 3 egunekin soi... Bueno, ja horteak daramago ere bai, eta nahiko erresa da egia. Zure kasuan bai, eta urduritasuna nola dihoa zure kasuan? Igual, urduritasuna baino gehiago da unkitzen gara. Zeben, gauza asko mugitzen dira, pospozik gaude emakumeak ateratzen ari garelako alardean, eta gero ere, adibidez, Landetxan daukagu jende berezi batzuk elementara bagu labanda, hau da lagun baten omenez, bera hil zen veterano bat, lehenengo emakume bat ateratzen, eta orduan konpainia osoa daramagu labanda, orduan daukagu gure errituak eta gure izaera. Eskerrik asko, Mai, horrelako pariekin normala da unkitzea eta normala da plaza hau emozioz beteta egotea. Hitza zurea da, Patxi. Izan ere emozio asko azaleratzen dira gaurko egunarekin eta oroitzapenak joandakoak ere oroitzen dituzte, ikusi ahal izan duzuen gisan, eta zahar eta gazte denak parte hartzen alardean eta pozik gainera pozik daude konten eta momentu bereziak izaten dira alardekoak irundarrentza San Martzial eguna gaurkoa egun garrantzitsua
Eta konpainiak pixkanaka plaza hartzen ari dira, San Juan plaza, ama Xantalenekoak ere plazan. Anaka dator, ondoren. Eta berehala ikusiko dugu baita ere general nagusia, Patxi Perez plazara sartzen. Bere zaldiarekin mezua helarazteko eta betiko oiua oiukatzeko gora San Martzial, gora Alardea, gora Irun. Eta hortxe ikusten ditugu kainoiak plazara sartzen. Hauek ere izaten dira protagonista, musika tresnak ditugu, laneko tresnak, kainoiak ere bai, eta gero gainera eragin egingo diote generalak agindua hartuta gero. Udaletxeko plaza, San Juan plaza, udaletxeko kideak ere balkoian, eta plaza horretan behar du, Eleder Iglesiasek protagonista batekin. Aurrera! Plazan jarraitzen dugu Patxi eta bai jende gehiago hurbiltzen ari den bitartean. Eta bitartean ere hemen zerbait entzun dugu, olaz, landetzatik duguna. Zer modu zaude? Ondo, negar gurearekin. Negar gure hori, nik uste dut zerbaiten gati dela. Emozioa, badaramat 20 urte hemen ukitzen eta posa pila bat. 20 urteren ostean, ze sentitzen da oraindik ere, 20 urte eta ostean? Bueno, badaude jende batzuk oraindik, bueltaka eman da eta hoien kontra a tope. Bueno, egia da gaur badugula hemen alako danbor bat, joko dugu zerbait, nola egiten duzun? Bagoaz. Zenbat entxaiatu duzu ez, hau jotzeaz da izango erraza edo ze? Ez? Bueno, bai, egun batzuk, horrekin nahiko, bai. Txeguak gora eta bera, Patxi ez dakit, hemen geratuko nahi olatzekin, pixkat ikasten, berbada zerbait lortuko dugu, eta horrengo minutuetan zerbait ere lortzerik badugu. Ziur nago ez duela arazo handirik izango Elederrek ere danbor hori jotzeko. Egia da, entxeguak egiten dituztela, baina hainbeste urteren ondoren eta hainbeste barneratu ondoren alardearen funtzionamendua, ziurrenik entxeguak bai beharrezkoa dira, baina berehala aterako zaie barruan duten hori, bai txilibitua jotzeko, baita ere danborra jotzeko, eta bestelako eginkizun guztiak. Patxi Perez, dugu iruditan, generala, eta konpainia guztiak agurtu eta gero, denak ongi daudela ikusita, mezua helaraziko du eta bandera hartzeko agindua emanen du. Plazatik aterako dira istantu batez, plazara sartzeko, trostan sartzeko, eta trostan, gonbidatutik gonbidatura, Naroa Zubiria. Aurrera, Naroa! Bai, hemen ikusten nauzu zaldiz inguratuta zalditeriarekin eta Ikerrekin. Noski, kaixo Iker? Kaixo, egunon. Eta esaldu nola deitzen da zure zaldia? Beta zeta izena du. Eta lasaia da orain pixka bat urduri jarri dela dirudi, ez dakit. Bai, binon oso lasaia da eta momentu ondo aguantatzen nahi da, ondo, konten. Eta kontatu, zein da zalditerearen helburua edo eginkizuna alardean, momentu honetan? Alardean, beti gia bezala joatea, juten dira artilleriakoak eta gero zalditeriakoak eta gero konpainia guztiak atzetikan joaten dira eta hola, pixka gia modu. Eta une honetan, plazan, ezakit, urrengo momentuetan zer egingo duzuen, kontatu pixka bat? Orain hemen udaletxean gelditu bar gara, hemen deskargain bar dute,
artilleriakoak eta gero jungo gara Junkal elizara. Eta han beste parada txiki bat eta hoxe. Eta dena zaldiz egiten duzu, zaldiaren gainean. Bai, egoten dira momentuan non bajatzen garen zaldiati, bino bai, denbora gehiena zaldi gainean. Eta nola daramazu hori, nekatzen zara, gustoko duzu? Bueno, pixka nekatzen du, bino ondo. Bueno, mila esker Iker eta mila esker Metaz eta placer bat da animalia hauekin topo egitea. Eta bueno, hurrengo uneetan hemen ikusten duzunez txapel gorri pila bat daude eta Patxik jarraituko du kontakizunarekin. Eskerrik asko. Halaxe da, kontakizunarekin jarraituko dugu, izan ere plaza beteta ikusten dugu dagoeneko eta konpainia guztiak hor daude eta Eleder Iglesiasek ere hor behar du generala sartu aurretik. Iguzu, sartu irtena. Plazan momentu honetan ikusten dugun bezala, esiak jada itxi dituzte, jendea badago esiaren lehenengo lerro, sortu den lerro horretan esango dugu. Beraz, momentu arte igotzen ibili dira, konpainia guztiak, momentu honetan jada bukatu da, denak hemen badaude plazan presente, eta itxaroten ari garena generala eta estatu nagusiari da. Generalak ekarriko du alako txano berezi bat eta ikusiko dugun alako oraintxe bertan bi irundarrekin hitz egin da, esan digute bere txanoa badela nahiko handia eta ikusgarria, beraz horren esperoan gaudela, hortxe gogoratzen dizuego Bidasoa konpainiak hartuko duela Irungo hiriaren bandera hori eta horrela bai entzungo dugu kasu honetan generalak eta estatu nagusiak egingo duten aipamen hori, mezu hori ere entzungo dugu eta hortik aurrera martxak ere aurrera jarraituko du. Baita ere aipatzea ere gero irudi politori izango dugula, eskopetak gora eta infanteriak tiro egingo duela, hortxe bai ikusiko dugula alarde publikoaren irudi politori eta itxaroten ari gara minutu batzuetan izango dugula, beraz Patxi, horren zain gaude eta dozein gauza berriz ere zuekin joko dugu. Generalaren zain, horixe da, Patxi Perez sartuko da plazara, estatu nagusia osatzen duten beste kideekin batera, estatu nagusia 4 kide osatzen dute, zalditeriako laguntzaileak, infanteriako laguntzaileak, artilleriakoak eta generalaren beraren laguntzaileak, komandantea Naiara Diez izango da, Kornetina Txiki plazas da, zalduneriako laguntzailea Agus Artola, eta infanteriako laguntzailea Monika Kalbo. Hortxe ikusten ditugu konpainia guztiak plazan, Landetxa, Lapitze, Meaka, Bidasoa, San Miguel, Olaberria, Ama Xantalen, Anaka, Santiago eta azkeneko artilleria. Horiek dira konpainiak alarde publiko honetan eta denak adi zain. Momentu berezienetako bat izaten da, generala sartu eta mezua helarazten duen unea, baita alardea abiatzekoa ere, momentu hunkigarri eta berezi andana ditu ekitaldi honek, eta guzti horiek hemen Euskal Telebistan ari gara jarraitzen eta ari gatzaizkizue eskaintzen Irundik zuzenean, alarde tradizionalarekin egin dugu kontakizuna goizean eta orain alarde publikoarekin ari gara eta erlojuari begira generala noiz etorriko zain eta plazara sartuko da zaldi gainean Trostan San Martzial eguna ekainaren 30 egun berezia, egun luzea askorentzat goizik hasi baitute eta luzatu ere egingo dute majo zenbaitzuk, baina benetan gozatzeko eguna da, familian gozatzekoa, senideekin gozatzekoa, etxera itzultzeko ere bai, atzerrian bizi diren irundar askok ere etxera egiten dutelako egun honetan,
eta benetan elkartzekoa eta gozatzekoa da. Eta aipatu dute, lehen ere, elkarrizketa zenbaitetan, familia, hitza, sentimentua ere entzun dugu. Hitz batean azaltzea zaila irundarrei, baina aukeratzekotan horiek izan dira, orain arte aukeratutako batzuk behintzat. Eta denak zain adi daude, solas txiki batzuk ere ikusten ditugu, baina oro har, jendea kontzentratuta, generalaren esperoan, udaletxean ere ordezkariak Cristina Laborda alkatea buru, Irungo bandera emango diete Bidasoa konpainiako lagunei. Irungo bandera hori Iker Monterok eramango du, berak jasoko du. Eta plazara egin behar du berriz ere sartu irtena, Naroa Zubiria hor dugulako protagonista gehiagorekin. Bai, hemen udaletxean bertan gaude eta 3 emakume zoragarriekin egin dugu topo izenak mesede. Carmele, Marian eta Espe. Eta bueno, ze konpainiakoak zarete? Ni Lapitzekoa naiz eta gu Olaberriakoak. Eta orain ze une iritsi da, ez? Alardea ja pasada eta orain ze tokatzen da? Bueno, alardea oraindik ez da pasa. Bertan gaude. Itxoiten ari gera generala etortzea eta gero bandera jasoko du konpainia batek, Bidasoa konpainiak jasotzen du bandera, atxeroekin, eta gero dena joango gera Elizara. Eta hor joko du banda, eta gero berriz gora, zerriko gea. Eta gogoekin zaudete, ez da? Bai, gogo handi, oso pozik, beak esan duen bezala, gero eta jende gehiago, gure artean giro ona, eta hori da importantena guretzat, osea, gora Irun eta gora San Martzean. Eta askot, suposatzen dut urtero etortzen zaretela. Hasieratik etortzen gara, bai. Guk urte pila bat. Bitu nola dagoia danborra. Behitu ja danborra nola dagoen, hainbeste jotzeagatik. Gero. 30 urte, gutxiago, 25. Askar esaten da, baino gero. Azkar, bai. Baina orain oso pozik. Oso, bai. Beraz, ja ez zarete ez urduri jartzen, ez ezer. Bueno, ni jartzen da ez urduri baita ere, zeren hainbeste jente ikusten orain, pixkat. Kitzen zarete, ez da? Unkitzen zarete. Eta gero bai, egia da bai. Arratsaldean hor kale nagusian izaten da guretzat gogorrena. Zen hor oraindikan badaude tirabira batzuk. 30 urte ondoren, bai. Orduan, hauek jarraituko dute arratsaldean eta hemen jarraituko dugu plazan noski nondik norako guztiak kontatzen eta istorio gehiago kontatzen. Zurea da hitza, Patxi. Istorio ugari baitaude gaur kontatzeko eta anekdota ugari ere bai, hor entzun ditugu 3 emakume horiek, alarde publikoan hasieratik parte hartzen, 30 urte bete dira urten, alarde publikoa lehen aldiz egin zela, 1996ko ekainaren 30ean, eta geroztik, urte hurren berezia hau ospatu artean, urtero. Jendea bildu da, ekainaren 30ean San Martzial eguna ospatzeko, Frantsesen aurka irabazitako guduaren ondoren urtero botoa eman zen, hau ospatu egingo zela, herrira bueltatuko zirela soldaduak eta horiei omenaldia egiteko eta guda hori gogoratzeko eta geroztik urtero eginda eta urten ere iritsi da eguna eta iritsi da momentua. Plazara ator trostan. Patxi Perez. Generala. Eta atzetu ditu. Lantea, Ernetina, Eguneriako laguntzailea eta Infanteriako laguntzailea ere. Baita kantinera.
generalak hartzen du alardearen agintaritza orain. Eta konpainia guztiak agurtuko ditu. Denak ongi daudela eta prest daudela segurtatuko da. Eta mezua helaraziko du. Deitu egingo ditu konpainia guztietako kapitainak. Eta mezua helaraziko du. Aldarri ere egingo du. Gora San Martzial, gora Irun. Eta hortxe denak ongi daudela segurtatu nahi du generalak. Ondoren bandera jasotzera, Irungo bandera jasotzera, joango dira Bidasoa konpainiako kideak. Kasu honetan bandera hartuko du Iker Monterok. Banan-banan denak agurtzen, txalo artean hartu dute estatu nagusia, Irungo konpainiek txalo artean, oihu batzuk ere entzuten ditugu, animoak emanez, eta ohiko agur klasiko horrekin, denak ere ongi etorriak plazara, ongi etorria emanez, Patxi Perez generala. Eta laster batean, denak elkartu eta bere mezua eskainiko du guztien aurrean San Juan plazan. Erdi-erdira joan, bertan kokatuko da. Eta entzungo dugu zer mezu helarazten duen, bere ahotik zer aterako den. Udaletxeko agintariak ere agurtu ditu oraintxe, ikusten duzuenez, Cristina Laborda alkatea buru, balkoian dira udal agintari eta ordezkari guztiak. Baita bestelako Gipuzkoako agintariak ere. Oihu batzuk. Txalo artean, ongi etorria konpainiek generalari. Eta aldarriak ere tarteko. Une berezienetako bat iristear da. Esan dugu une berezi asko dituela ospakizun honek. Bakoitzak berea dauka. Baina zalantzarik gabe honakoa da horietako bat. Berriz ere beren leku hartuko dute udaletxe aurrean. Gainontzeko kapitainak deituko ditu, Patxi Perez generalak, eta oraintxe laster batean entzungo ditugu bere hitzak.
bere leku hartu. Denak prest daudela ikusten duenean. Eta kornetina ere entzuten ari gara, Txiki Plazas. Hortxe iristen ari dira gainontzeko kapitainak, konpainietakoak, eta denak aurrean dituela. Orduan hitz egingo du generalak. Egun on denoi. Zer modu junda, ondo, dena ondo. Arazorik ez. Animoak. Goian, oso ondo. Bueno, guazen egitera, gure alardea, kriston alardea egingo dugu, Denok berezi dute, bale? Ondo pasa, eta animo, Venga, disfrutatu. Hortxe disfrutatzeko, ongi pasatzeko agindua, animoak ere eman ditu Patxi Perez generalak. Eguna oraindik ere luzea izango da, baina jendea gogotsu ikusten duzuenez, oraindik ere ospakizunetarako prest, alardeari hasiera emango zaio, hau izan da abiatzea. Eta orain generalaren gibeletik abiatuko dira konpainiak. Lehenago hala ere, Irungo bandera hartuko du Bidasoa konpainiak. Hortxe ikusten dugu alkatea iruditan, Kristina Laborda, Irungo banderarekin. Eta bandera eskainiko zaio Bidasoa konpainiako Iker Monterori. Gainontzeko udal ordezkariak ere bai. Eta arkupetatik ere igaroko dira gero. Bertatik itzulia egingo dute, agurtu egingo dituzte udaleko ordezkariak eta gainontzeko agintariak, agintari publikoak. Eta alardeari ekingo diote eta plazatik alde egingo dute generalaren atzetik. Atxeroak, berriz ere martxan, hauek izaten dira ibilbidea irekitzen dutena, eta atxeroen gibiletik Bidasoakoak. Pozik, alai, kantari, emozio askoko eguna izaten da, eta iruditan argi geratzen ari da. Hala dela, emozio asko pilatzen dira, goizean goizetik, eta txalo artean, txalo zaparrada artean, iristen ari dira atxeroak, agintarien aurretik pasatzen ari dira. Txilibituak jo eta jo. Berriz ere burrumba hasi da plazan. Berriz ere giroa, berriz ere musikaz bete da San Juan plaza. Igarotzen.
berriz ere, bakoitza bere tokian, plazatik ateratzeko pronto. Txilibituak ozen, entzuten dira. San Juan plaza honetan, udaletxe parean dagoen plazan, Irunen egun handia, maiatzaren 30 San Martzial eguna, eta San Pedroak ere ospatu dituzte ere, bestak ez duetenik eta San Martzial gogotsu hartu dute irundarrek. Plazako giroa entzuten ari zarete. Txilibituak, Morrotxa. Denetarik, bezala. Goizeko 10 minutuan, duela ia ordu bete ekintzaio alardearen arrankadari edo abiatzeari, alarde publikoa. Eta ia ordu bete eta gero, bandera jasoko du Bidasoa konpainiako Iker Monterok. Itxe ikusten ditugu agurtzen. Oiko mugimendua eginez. Eta segituko dute, hau hasi besterik ez da egin, alarde publikoa, ordu bete bai, baina oraindik ere egun luzea izango dute. Gero Unkalen elizara joko dute, Unkalgo Amaren elizara, eta kale nagusian bera ere bai. Sarkada estua, Muxu, Iker Monterori, eta Irungo bandera bere eskuetan geratuko da, eta hortxe astindu egingo du bandera laburua puntan duela. Giroa entzuko dugu. Bandera astindu du Iker Monterok, Irungo bandera. Kolore, ikurrinaren koloreak ere baditu. Berdea, txuria eta gorria. Eta bandera hori hartuta, plazatik aterako da Bidasoa konpainia. Berak izaten du bandera hartzeko ardura, kantinera ere ikusten dugu buruan, Iker Monteroren ondoan, nere Estonbal Arzabal, kantinera, jendeak agurtzen, banderatxoa Iñaki Elizondo, alfereza Jose Kortxon, tenientea Unkal Amores, eta kapitaina Maider Resende. Jendea agurtzen ari dira, txaloka, badoaz, beste itzuli bat ere emango dute plazatik eta lehen tokia hartuko dute. Horriz ere, plazatik alde egiteko, estatu nagusiaren atzetik. Denak zain, urrengo aginduen zain, urrengo mugimenduen zain, izan ere orden bat jarraitu beharra dago hemen, eta adi, egotea komeni.
eta erne komeni egotea, gure hurrengo gonbidatua baita ere. Eleder Iglesiasekin baitago. Eleder, aurrera. Hementxe gaude, plazan jarraitzen dugu eta bitartean pixkanaka konpainiak martxa hartzen ari direla eta oraindik esan diate minutu batzuk falta direla martxari hasteko, baina prest badaude eta prest ere badugu hementxe Martin dugulako, berak Landetxa konpainiatik dagoela esan dit hemen, goiz-goizetik suposatzen du. Bai, noski. Hementxe bilizarete eta baita ere komentatzea irundar batentzat eta hemen da zaudeten guztionzat ze importante den alako egun bat, ezta? Ba, poza asko, pasatu duguna emozio askoz, ze zaude urte guztia itxo egiten, eta dagun oso espezial bat, guretzat. Halako jantzi batekin ikusten zaitudez, oraindik ez dut hori aipatu, lehen hasieran esan dugu pixkat zenolako aldeak dauden, hemen zure kontatuko diazuea bat zein den esan dezakegu alardearen jantzi polit eta esanguratsua. Ba, azkenean, uste dut jantzia dagoela oinarrituta karlistetan, eta ikusten da, txapela, apagata, galta txuriak, korbata, alkandora, faja ere. Gorbatare? Bai, korbatare. Gorbatarekin. Hori da, tamen guzitia. Eta zapia oso ongi, jantziare oso importantea. Baita ere hemen bazaude lagunekin, etorri zarete egun pasa suposatzen dut, gaur asko duzu ospatzeko, samartzialak, eta hemendik zer gertatuko da gero, festa izugarria izango duzu ez alda? Ba, begira, hain goizean bukatzen dugunan alardea, gero normalean laguna kuadriekin juten dira bazkari bat egitea, eta gero arratsaldean jarraitzen da alardea, eta gero alardea bukatu ondoren lagunekin afaldu eta ja disko festa. Lehenengo aldia da parte hartzen duzuela alardean? Ez. Zenbakarrena? Egia, seigarrena. Seigarrena, 6 urte, badira, orduan esperientzia bikaina izango duzuek. Lagunok eskerrik asko guztiagatik espero egun zoragarria izatea, eta hitz bat behar dut bakarrik ez borobiltzeko egin dugun guztia. Ea alardeari hitz bakar batean definitzeko. Zeitz da hori? Sentimendua. Hementxe momentu honetan sentimenduarekin baketera atzekaldean ere entzun dugu zerbait, ezta? Bai. Hortxe ari dira, deskarga hori da eta, justo bukaeran hemen atzekaldean barkatu ikusi duguna, beraz, hau da sentimendu purua, Sentimendua alaxe da, behin baino gehiagotan entzun dugu hitz hori gaur, familia ere entzun dugu, tradizioa, unkidura, baina sentimendua ere asko errepikatzen ari den hitza dugu. Gaurkoan, San Martzial egun honetan, tira hiriko bandera jaso ondoren, generalak infanteriaren deskargak aginduko ditu, lehenbizikoa entzun dugu. Beste bi geratzen dira, kornetina entzungo dugu. Entzuteko aukerari dugun. Eta bigarren deskarga, hortxe. Bigarren deskargaren ondoren, segidan hirugarrena ere etorriko da, egingo dute hirugarren deskarga hori, eta ondoren alardeak jarraituko du, herrian zehar, Genaro Etxeandia plaza, Foruen kalea, Kale Nagusia, San Martzial kalea, Sargia eta Larretxipi zeharkatuko ditu, eta Santa Elena kalean amaituko da. Hirugarren deskargaren zain, Estatu Nagusiko generalak aginduko du, kornetinaren ondoren, entzungo dugu deskarga hortxe doa, hirugarren. Hortxe, hirugarren deskarga ere entzun dugu. Hortxe. Zaldiak ere zutu egin dira, une batez, baina aurrera doaz, deskargak entzun da, badoa Estatu Nagusia, generala buru, Patxi Perez,
Aiara Diez, komandantea, Txiki Plazas ere protagonista, bere kornetinarekin. Zalduneriako laguntzailea, Agus Artola, Infanteriako laguntzailea, Monika Kalbo, eta kantinera Izaro Berasategi. Eta hortxe daude, berriz ere plazan, zain, prest, ateratzeko, konpainia guztiak, Landetxa, Lapitze, Meaka, Bidasoa, San Miguel, Olaberria, Ama Xantalen, Anaka, eta Santiago. Denak ere prest, esaten ari gara, giro ederra goten dela, beraientzat oso garrantzitsua da, Irunarentzat egun hau. Sentimentu askoko eguna, familian bizitzeko eguna, musikaz gozatzeko eguna ere bai, proar jai giroaz gozatzeko eguna, eta baita ere konturatuko zinetenez, belaunaldi ezberdinen parte hartzea daukan eguna da. Gazte zein helduxeagoak denak elkarrekin gaurko festaz gozatzen, lagunak kalearen alde banatan agurtzen, beste lagun asko konpainian bertan dituztela elkarrekin ospatzeko, eta saltoka eta jauzika ikusten ditugu konpainietako irundarrak, eta giro hori jaso behar dugu. Aroa Zubiria, aurrera! Bai, hemen plazan jauzika daude, dantzan, Irun eskauek ere dantzan, eta festa giroa da nagusi. Zeintzuk dira zuen izenak? Ni Maite naiz. Ni Junen. Dani Leire. Eta ze konpainiarekin zaudete gaur? Ama Xantalenekin. Eta ez dakit nola bizi zuen momentua, Irun eskarrako eta dituzte, orain zein da plana? Oain ja geizten gara Elizara, eta bertan eba egiten dira ez dakit eskarga batzuk, musika jo, eta gero buelta Moskura berriro. Gero egoten dugu Elizatik gora. Aldatzen dugula musika eta egiten dugula Elizaren igoera. Eta gaurko eguna nolakoa da zuentzat? Hunkigarria, berezia? Oso berezia. Ja, polita eta aldarrikapena egiteko ere baita. Bai, egia da lagunen artean oso ondo pasatzen dugu, eta goizean urduru ginen. Ea gaurko egunak zerrekarriko zugun ikusteko, baina. Kuadrilla osoa hemen zaudete. Iskutatzen dira, baina hemen zaudete. Bai. Daramatzen urte asko bateatzen da oso ondo. Gustora. Oso gustora. Eta dantzatzeko gogoa daukazue? Baitare. Bai. Eta orain agurtzeko, botako duzue oihu bat gora San Martzian. Animatzen zarete? Animoen eskak, bat, eta hiru. Eta gora Ama Xantale! Bueno, ikusten duzuenez, hau da giroa, oraintxe bertan udaletxe plazan, denak saltoka daude, txapel gorriak dira nagusi berriz ere, eta denak dantzan murgilduta daude. Hitza zurea da, Patxi. Sentimentuak, borborka, kirioak dantzan, eta eurak ere dantzan, noski. Eta badoaz, abiatu dira, konpainiak, plazatik alde egingo dute, martxan jarraituko du alardeak, esan dugu, Genaro Etxeandia plaza, Foruen kalea, kale nagusia, San Martzial, eta Santa Elena kalean amaituko dute. Danborrotxa ere nagusi, jendea saltoka, pozik, pozarren, irundarra izatea zarro, agerikoa da, bistakoa da, denak ere gustora daudela. Eta eguraldia ere ez da apartekoa, baina ez da bat ere hotzik, eta euririk ere ez dugu, beraz, alde horretatik ere, bosteko modukoa. Eta lagun gehiago ere ezagutu behar ditugu, Eleder Iglesiasen eskutik. Aurrera, Eleder!
Kaixo Patxi, bai, hementxe jarraitzen dugu udaletxeko plazan festa giroa dagoela nola ez, eta gainera kuadrilla batekin ere topo egin dugu Lama Xantalen konpainiatik esan diate datozela, eta batzuk lehenengo aldia, beste batzuk bigarren aldia, eta beste batzuk hirugarrena, hemendik Kristen bagarren aldia. Ni lehenengo aldia. Lehenengo aldia, egon zara alardean eta zenolako esperientzia bikain izan. Ondo, gogoekin, gogo askorekin. Nola ikusi duzu giroa, nola ikusi duzu jendea? Oraingoz nahiko ondo, gero igual okerrago, baina oraingoz oso ondo. Orain ondo gaude, gero ez dakit, okerrago edo hobe baita ere, edo, hori ez dakigu askotan egunak zer esaten duen, ezta? Hemendik esan diazu bigarren aldia. Bigarren aldia, bai. Nola bizi izan dugu? Ba oso, ongi beti bezala. Pasaden urtean ere, baita egin zenuen, esperientzia bikaina eta urten errepikatzekoa. Bai, guzti. Eta orain, bat, bi eta hirugarrenarekin goaz, hirugarren urtea zen? Bigarrena baita, hirugarrena nork egin zuen, hementxe hirugarrena oso ondo. Izena duzu barkatu? Laiatz oso ondo, Laiatz. Galdera daukazuletzat, zer da gaun sentitzen duzuna Irundar bezala? Ilusio handia lagunekin egoteko orain, eta gero ere familiarekin ere bizitza egun hauek oso garrantzitsua, ez? Familiarekin eta lagunekin biziko duzu? Bai. Egun zoragarria izan dezazuela lagunok, eskerrik asko eta gozatu alardeaz, Eskerrik asko, bukatzeko esango dugu gora Irun, ez da esango dugu, gora Samartzialak, bai. Venga, bat, bi eta hiru. Gora Irun! Gora Samartzial! Hortxe ditugu bioiuak eta orain bai giro izugarri honekin, Patxi zurea da, hitzu berri zare. Gora Irun, gora Samartzial, hortxe gure ama Xantaleneko lagunak, pozik, batzuk lehen aldia, beste batzuk bigarren eta hirugarren aldia ere bai, batek esan digu lehen aldia zuela, beti behar da lehen aldi bat eta honen lehen aldia izan da gaurkoan, alarde, publiko, honetan txalo artean badoaz, zalditeriako lagunak, badoaz plazatik eta gero ondoren, bakizue, konpainia guztiak aterako direla, banan-banan, Landetxa, Lapitze, Meaka, Bidasoa, San Miguel Olaberria, Ama Xantalen, Anaka eta Santiago. Bakoitzak bere ordena dauka, bakizue. Eta goiz guztian zehar ikusten ari garen orden hori ongi egoki betetzen ari direla. Era ordenatuan, pozarren, irudietan ikusten duzue zalditeriako kantinera eta plazatik alde egiten eta jendearen txalo zaparra da, txalo artean ari dira agur esaten, pozik, begiak, dirdirka, dirdir egiten diote begiek askori gaur, izan ere asko emozionatzen da Irundar jendea, gaurko egunarekin, Samartzial egunarekin, ekainaren 30, ekaineko azken eguna, bihar sartuko gara uztailean, uztailaren lehena, eta ekaina despeditzeko, ekainari agur esateko, modu hobea horik ez da behintzat, Irundarrentzat, txilibitu hotxa berriz ere, jo eta jo ari dira, doinu hauek aski ezaguna dituzte, barneratuta dituzte doinu hauek, eta hortxe jo eta zu ari dira. Jakin nahiko nuke, zenbat aldiz jo duten doinu hau, makina bat aldiz, ziur. Erritmoa ere jarraituz, hankekin, oinez ibiltzeko modu berezi horrekin, martxa militarraren gizan, Udaletxeko plaza, San Juan plaza, atzean utziko dute, alardearekin segitzeko,
hau izan da, abiatzea, arrankada, alarde publikoarena. Eta egunak oraindik luze joko du, oraindik ere ospakizunerako tartea izango dute. San Pedroak ere ospatu dituzte aurreko egunetan eta gaur ospakizunekin segituko dute. Eta San Martzial eguna ere gogo handiz hartu dute. Alarde publikoko lagunek ere. Esan dugu, euririk ez, baina zerua lainotuta, dena den temperatura goxoa, gaur parte hartu ahal izateko. Eta gustora ikusten zaie Irundarrei alarde publiko honetan duela ordubete eta laurden ekintzaio, ordubete eta 10 minutu gutxi gora bera hasi dela abiatze hau, arrankada hau, eta pixkanaka plaza atzean utziko dute eta aurrera segituko dute. Euskal Telebistan ari gatzaizkizue zuzenean alardearen ingurukoak kontatzen, goizetik, alarde tradizionalarekin egin dugun gizan, segida eman diogu orain, alarde publikoarekin, kontakizun honi, eta gertutik jarraitu dugu, hemengo ospakizunaren hasiera. Plaza uzten, pixkanaka, bakoitzak bere momentua du, une berezia izaten da, bakoitzak bere unetxo hori bizi duenean behintzat, ikusten zaie emozionatu egiten direla, eta irribarretxu ikusten dira zenbait solemnidade askoko ekitaldia ere izaten da, eta solemnidadeak eskatzen duen gizan, bada aurpegi zurbilagoak edo serioagoak ere ikusten dira artean, baina irriño batzuk ere bai, nola ez, parean lagunak, senideak, gertuko jendea ikusten dutenean, elkarri animoak emanez, eta benetan gozatzen dutela ikusten zaie. Txilibutuak, mota askotakoak, kolore anitzak, eta doinu bikainak, entzuten ari garena, doinu bikaina, bikainkioa, eta gustora ikusten zaie, Irundarrei, alarde publiko honetan parte hartzen ari diren, Irundarrei, doinua buruz ikasita, aspaldi daini gainera, eta plaza pixkanaka, uzten, plazara egin behar dugu sartu irten txiki bat, Eleder Iglesias lankidea agurtu behar dugu, eskerrik asko Eleder, emankizun honetan eskainitako kontakizunengatik. Eskerrik asko Patxi zuri ere eta gurekin parte hartu duzuen guzti-guztioi. Egun zoragarria eta zelolako alarde polita urrengo urtera arte eta betxo orain martxan jarraituko dute Irundik. Bai, izan ere eguna oraindik ere luzea izango da, eta agurtu behar dugu baita ere, Naroa Zubiria gure lankidea, Naroa eskerrik asko, plazako giroa gurera ekartzeagatik. Bai, Patxi, eskerrik asko zuei, egun zoragarria izan da, oso hunkigarria eta oso polita. Eta orain momentu honetan
plazatik irteten doaz, konpainia guztiak, kantinerak eta baita danborraren doinu hori ere. Seguru nago arratsaldean parranda ona botako dutela. Alaxe da egunak orain diluzi joko du, baina Irundarrentzat egun polita izango da eta ospakizunerako tartea izango dute. San Martzial egunak egin du, ekainaren 30 hauxe izan da. Eskintzeko genukan guztia, goizian alarde tradizionalarekin, orain segidan alarde publikoarekin, eta zorionak Irundar guztiei goza dezatela plazerroa duzu hurrengo emankizunean ere, elkartopatuko dugu. Eskerrik asko, aio!